Kaixo, Paul! Kaixo, arratsaldeon, Paul. Zorionak. Eskerrik asko. Zure Xabi, Zuri ere bai, pelikulagatik, Bai, zuri ere bai. Bai, horixe. Paul, hola, harin hasteko, zein da ikusi duzun azken pelikula? Eta irati esateak ez du balio. Ez, Ze irati ikusiko zen. Bueno, amaitu gabe dago orduan Bai. ez du balio. Ez zen izan da ikusi duan azken pelikula. Ai, ama, asko ikuste ditut. Uste dituzu oso simplea dirara galdera horiek, baina... Bai, ez da pentsatu egin behar dira, ez da, bai, Zu horrein zer eta bestea pentsatzen. Bai, zineman The Northman, Robert Eggersena. The Northman. Bai, hau bikingoen pelikula. Bueno. Oso guapoa. Bai, polita, gustatu zaizu? oso. Bueno. Eta astean pelikula asko ikusten dituzu? Saiatzen naiz. Azken bolan gutxiago. Ze azkenean, bueno, gertan zaigu, ez, bakoitza bere ogibidean, ez dakit. Igual gehiago ikusten ditut serieak edo... Bestela litzateke lana etxera eramatea. Hori da, edo musika edo beste kontu batzuk. Pelikulak azken bolan gutxi. Paul, guztiok bai ala bai ikusi nahi dugun pelikula zure lan berria da. Oraindik atera ez dena, irati. Zer jarriko du sinopsian? Bueno, joder, a ber... 8. mendean, jaun gazte bat, iratiko oianean sartu beharko da, bere misioa betetzeko, eta horretarako bertako neska pagano baten laguntza beharko du. Eta bide horretan, mitologiaz beteriko mundu batean murgilduko da. Eta maite mindu ingo dira, seguro. Hori jaztak. Ez? Hori zuk esan duzu, Xabi. Bueno, edo bestela batak beste hilko du. Ez que tipiko. Edo bestela batak beste hilko du. Esaten da, Euskal Herrian maite mintzarena mitoa dela, aldiberen, orduan. Mitologiatik ere... Bueno, mitoa bestea da. Baita ere. Maite mintzarena... Arrazoi. Eta ze esan duzu orain postprodukzioan zaudetela, zer esan nahi du horrek, orain ze sartzen, ze jartzen edo ze kentzen ari zara pelikulari? Grabaketa izan zen aurreko udazkenean, azaroan amaitu genuen, eta, bueno, geroztik martxor arte hon gara montajearekin, montajea da, irudiak bata bestearen atzean jartzea. Jatorra, nola esaldu dizuen montajea zer den? Bai, bueno, askoten beti galdetzea, eta, edizioa. Ongi dato. Ongi, ez. Eta gero, jartzen zaizkio, bai efektu bereziak, VFX, soinua, eta musika. Eta kolorea ere txukundu, titula jarri, eta... Pelikuletan, fase horretan bereziki dago lana handia, ez da? Bai, eta honetan asko gainera, honetan... Bai, zergatik, bereziki honetan? Bueno, fantasiazko pelikuletan, fantasiazko gauzak jarri behar dira. Oraindik denbora asko falta da orduan, Paul? Ez, bagaudeia hor amaitzen. Bai. Esan duzu udazkenerako. Bai. Gutxi gora bera, espero dezakegu. Hori bai. Hori nik ustez ziur. Espero dezakegula ziur. Zuk espero. Laizter atako du zer trailer baten bat. Bai. Eta izu, Paul, orain, pixkanaka grabatutakoa pelikula ikusten ari zarenean, ze sentitzen duzu? Wow, ze ona, edo zure burua kastigatzen ari zara? Justo kontrakoa. Bai. Proiektuarekin hazen nintzen duela 5 urte, gutxi gora bera. Imaginatu, ja, gauza txarretan bakarrik fijatzen zara. Baina, bueno, gero egin barzu urrunetik dena ikusi eta polita dago. Iristen da momentu bat zeinean norberak esaten duen bukatu da edo ingurukoek esan berritzute nahiko, geldi, oneraino? Bueno, nik uste, esperientziarekin joaten zarela ikusten, zuk jarri behar diozula ja maiera. Osa, ezin zara, aparte dirua delako, ez? Baina ezin zaitezke gauzak moldatu ez, egoten denbora guztian. Obra guztiak behar dute amaiera puntua. Eta jazta. Eta baliteke agian bestera batean, edo beto, edo egin halko zenituzkela, baina egoera hola da, eta pelikula hola dago inda, eta amaitzen da. Importantea hori, Bai. Esatea, horrela utziko dugu eta listo. Bai. Bukatzen jakitzea. Asko kateatzen zara bestela. Pelikulak ez dira, ez dakit nork esaten zuen, ez dakit John Ford edo, pelikulak ez dira amaitzen, abandonatu egiten dira. Bai, ez dago amaierarik. Ona, zuk duela gutxi esan zenuen euskal mitologia pantalla hundira eramatea, zuretzat amets bat izango zela. Zergatik? Bueno, txikitatik maite izan dudan gauza oso kutsuna delako niretzako. Beti gustatu izan zait fantasia eta bar, baina bereziki gurea, hemengoa naizelako. Eta bueno, ez dakit fantasia bat izan da beti, eta nire realitate bat.
Bai, eta oinarri hartu duzu, Juan Luis Landa eta Jon Muñoz Otaegiren El ciclo de Irati lana, ezta? Eta esango dugu novela grafiko hori eraman duzula pantalla hondira. Bai, esan daiteke inspiratu naizela bertako pertsonaietan. Osea, komikia berez dago inspiratuta Euskal Herriko mitologian eta 8. mendeko garai horretako pertsonai historiko mitologiko batzuetan. Ez? Historia ere badagor punto mitologiko bat dela historikoa ere. Osea, dauzkagula gertatu diren gauza historiko batzuk, baina bakatela ere kutsu mitologikoa. Zen ez dago argi, oraindik geroz eta informazio eta historialariak badaude gauzak ustiatzen eta bar, baina oraindik hor daude pixkat mundu difuso horretan, nahaztu egiten den fantastikoa eta historikoa. Eta, karo, komikia edaten du mitologia eta historia horretatik, eta nik hori da egin nahi nuena, ez? Iturburu horren pelikula bat egin, eta komikian ikusi nituen, hor, traza batzuk, pertsonaiak, mundu horretara akzeitzeko, erabatean. Orduan, hori hartu, komikaren funtza hartu, eta gero, nire erroiera eraman dut, mitologia gehiago sartu, historio gehiago sartu, bueno, oso ezberdina izango da. Jendeak komikiaren adaptazio bat espero badu ez du aurkituko. Eta niri komika izugarri gustatzen eta maite dut. Mitologiaren puristak ere egongo dira, ez da? Asko, bueno, eta Euskal Herrian, bueno, hain gara txikia eta hain gara talibanak. Joan gaitezen grabaziora, eta hitz egin dezagun esate baterako zurekin, edo Eneko Sagardoirekin, Iratiren grabaketa. Beti egina izan dut Euskal mitologiaren pelikula handi bat, ez? Ez bakarrik Euskal mitologia, baizik eta ere Euskal historia, Erdi Aroko historiaren filme bat, ez? Errementariko demoniotik orain salto egin dut Eneko Aritzara. Ondo evoluzionatu dut. Eneko Aritza da mutil zintzo bat, Ibarrarekiko leialtasun osoa erakusten duena, kristaua, bere sinesmen tinkoekin. Ze itxura duen, Oso itxura ona, karakterizazioa. Ze ongi prestatuta dena. Ez da eser ikusten. Ja, baina, bueno, Eta lekuak ere magikoak ez da grabaketak Loharreko gazteluan, Arrikrutzeko kobetan, Lezekoan, Pozalaguan, eta leku mitologikoak, zango dugu? Bai, pelikularen, nik egin nuen pelikula handi bat. Eta pelikulan gertatzen diren gauzak leku natural, oza, naturak berak badauka importantzia oso handia, bai historian, bai irudian, eta nahi nuen pixkat errepresentatu Euskal Herrian dugun altxor hau, ez dela Euskal Herriko mendiak, basoak, kobazuloak, gure mitologia horretan dagoelako oinarrituta, ez dauka kutsu teluriko oso antzinako bat. Ez da niretzako, ezakit mitologia grekoan dagoen Panteon Apolinio hori, ez, dela oso olimpikoa. Hau da beste gauza, hau da preindoeuropear kutsu daukan mitologia bat, bai, telurikoa, ez, niretzako hori dago guztiz lotuta Euskal, gure lurraldearekin, mendiak, basoak eta bar, eta horretarako beharkitu behar genituen lokalizazio ederrenak. Eta hori da saiatu garena egiten, eta egia esan irudiz oso polita geratu da. Paul, eta grabaketa nolako izan da, esan digute sekulako batailak grabatu dituzula. Bueno, bai, bataila grabatu ditugu, eta rodajeare bataila bat izan da, berez. Lukatzpila batekin, eta barba, pelikulan agertzen da bataila bat. Bueno, ez dakit gortik badago jendea dioena ze bataila den, eta oso importanteaz. Pirineotan gertatu zen bat, jakin duzu ezen, Pista, bai, Lasai, Paul, ez du inork ezer ulertu. Bai, hori da. Eta horretarako hori lokatzpila, figurante asko, espata, koreografiak, zaldiak, super divertigarria, grabatzeko. Eta gero, aparte, mendirajun, kobazuloetan sartu, adibidez, egon ginen Oñatiko Arrikrutzeko kobazuloan, kobazuloan grabatzen genuen lekua edo seta zegoen sarreratiko 20 minutura. Orduan, egunero... Aldiro joan beharra dago. Osa, goizero hartzen genuen jeitsi eta hor geratu egun osoa. Osa, ez txixe egiteko. Botillak eneuzkan, bakoitzak bere botilla bere izenakin, eta hor barruan sartuta.
Eta, bueno, Ja, Izenena dena den... Ja, denako oso pozik. Ja. Aizu, Paul. bueno, Bada ez bada. Ikusi duguna ikusita, entzundakoak entzunda, irrika bizian gaude pelikula ikusteko, konta iguzu, emaiguzu pistaren bat, trailerren bat noiz ikusiko dugu, lehenbiziko irudiak noiz ikusi ahal izango ditugu. udan. Osa, udan ja... Udan zehar, bai. Bai, udan ja... Aurrerapenen bat ikusiko dugu. Bai, trailer bat ikusiko zuen. Seguro. Bai, Izango da, izugarria ez da. Hor ja, hau zabalik geldituko gara. Hor, Bueno, a ver. bakarren bat zaldian ikusiko dugu, ez? Maite minuta, Zaldunen bat. Maite minuta. Zer badago, bai. Hombre, zaldiak baino zerbait gehiago erakutsi beharko dute. Bai. Txunditzeko jendea, bestela jendeak ez, hola, zaldi bat. Izango da. Bueno, eski. Izango ditu egalak edo auskalo. Ja, hemen, gu ari gara hemen hitz egiten, gu ari gara hitz egiten. Paul, egingo dugu Bai. trailerra, lasai. Lasai. Salduko dugu. Paul, Ameriketako kiroletan All-Star partidak egiten dira, ez da, olako jokalari onenak hartuta. Iratiren aktoreak ikusita, Eneko Sagardoi, Edurne Azkarate, Inigo Aranbarri, Nagore Aranburu, Ramon Agirre, Iñaki Bera Etxe, beste Kastinarekin gustora geldituko zinen. Oso. Bai, bueno, titan taldea auki dut. Hortxe, Edurne izan da deskubrimentu bat. Zer, nik, enuen ezagutzen, bakin telebizan lana egin zuela eta bar, baina fikzioan ez du apenas lanik egin, da flipatu egingo zuen. Osa, ezin dute ezer esan, baina zuek imaginatu berez, nire rodajeak eta historia hau oso gogorra da, Eneko ja fuera serie bat, ez zer esaterik, baina rodajea oso gogorra izan da, behar dituzu aktore batzuk, eman behar dutela dena. Parte onak izan behar dira, aktore onak, baina gero gainera hori gogorrak. Gainera pelikula honetan akzioa dago, hori lokalizazio komplexuetara joan beharra dago, eta bar, eta denek eman dute 300. Beraz, oso pozik. Eneko Sagardoia aipatu duzu, errementaritik, harreman zuzena daukazu berarekin, nola moldatzen zarete? Oso ondo, oso laguna gara. Eta beti torturatu egiten dut, baina bera gustora, oso profesionala. Gustatu egiten zaio. Bai, gero berak niri puteatzen hau, bestera batean. Bai, nola? Ezin da esan. Ez dakit. Bai, ezin da esan. Paul, Iñaki Bera Etxe eta Ramon Agirrera aipatu ditugu, Itziarritu Inora aipatu dugu. Nola konbentzitu dituzu horiek guztiak pelikula batean batzeko? Jo, ez dakit. Zuk gidoia idazte duzu, eta joaten zera gana, eta, ez dakit, gustatu egin zai historioa, eta oso profesionala dira. Odan, ez dakit. Gidoia, beste paperik eta ez duzu eragusten? Bai, ni aparte marrazkilaria naiz, eta beti egiten dut desarroioarentzako, liburuska bat moduan, non ikusten dene, pertsonaia guztiak, edo egiten ditut, gaztelu bat badago, moldatu pixkat arte kontzeptual hori, edo izakin mitologiko bat agertzen bada, marrazki hori egin, eta hola ere, ekoizleentzako ere da... irudikatzeko modu bat. Hori da, konbentzitzeko, azkenean dirua jarri behar dute batzuk, eta beste batzuk, lan egin, ez? Nian nintzen paperoi buruz baita ere, esan dut igual, konbentzitzeko paper batzuk, horrela, bilete batzuk, eta ez da hori kasua. Ez, nik horiek ez dauzkata. Aizu, Paul, eta esan egia, presiorik sentitzen duzu? Ze, irakurri ditugun aktore zerrenda izena gizonidekin guztiarekin, irati pelikulak momentu honetan begira asko dauzka, gainean jarrita. Somatzen duzu hori? Guk ez dizugu presiorik sartu nahi, Paul? Noski baietz, baina ja pelikularen rodajean aritzeko ja egin nuen, en plan, zen txipa jarri, lasai, seiatu ondo gauzak ondo egiten, konfidantza nigan, eta aurrera. Eta gero, plaza erdian harrikatzen banaute, jazta. Mitologikoa izango da. Hori ere bai.